Niretzako ekarpen garrantzitsua litzateke jarduera politiko-militarraren gogoeta bat. Zeratik, momentu honetan, gizarteari begira. Beste gauz bada, armak hola usten ditut eta erabaki bat hartu dut, zentzu honetan, baina benetan ekarpena. Indarrean mantendudan estrategi bat, bertan bera uzten da. Politiko-militarra izan den estrategi hori, 50 urtetik gora pasata, amaitu egiten da. Guzti horren zergaitia, erabaki horren zergaitia litzateke ekarpen handiena. Herriari eta herritarrei esplikatzea bukatu dugu, eta betirako bukatu da hau, eta iraganean, ez zain iragan hurbilean bakarrik, iraganean hamarkada guzti hauetan erabili dugun estrategi horren gogoeta bat egiten dugu. Baina hori da zuk espero duzuna ostiralean? Ez dakit, hori gertauko da, baina netzako ekarpena hori litzatek, ezatik horrek esan nahiko luke, zure herria o herritarrei begietara begiratu zuzentzen zehala, eta esaten dizula izu, hau egin deu, egindakoa ez da ondo egine izan, honek kaltea eta sufrimentua eragin du, eta politikako bidea hartzen badu ezker abertzaleak, behin betirako izango da, eta herritarrei o herriari esaten diogu, iraganean gertatutakoa gure ardura izan dela, eta ezin degula etorkizuna eraiki iraganari begira bat eman gabe. Beitu hor, deitura kontua ez, Nanklarez izan berrian Zaballa, karreteran bestaldea da ona, badu bere, nik uste gerturatzea importantea dela, baita ere ibilbide hori argitzeko, eta Zaballan bete bada daiteke espetxe zigorra, zergaitik ez, zergaitik gano behar du persona batek hemendik 800 kilometrora.